Bigarren unitatea. Martxan jartzea. Enpresa baten azken helburuak balioa sortzea izan behar du berarekin harremana duten eragile guztientzat. Bazkideak, langileak, bezeroak, gizartea. Eragile horietako bakoitzak hainbat modutan irudikatu du balio hori. Onura ekonomikoak, enplegua, behar bat betetzea, lurralde bat garatzea. Pertsona ekintzaileak dira beren kapitalarekin edo kanpoko finantzabideen bidez arriskua beren gain hartuz, balio hori sortuko duten enpresa berriak hasi eta sortzen dituztenak. Jarduera garatua alizateko, enpresa guztiek bete behar batzuk bete behar dituzte. Alde batetik, eratzeko izapide administratibo batzuk daude, hala nola, enpresak erabiliko duen forma juridikoa aukeratzea. Enpresa buru individuala, autonomoa, sozietate mugatua edo kooperatiba. Pertsona kopuruaren, hirugarrenen aurreko erantzukizunaren, abian jartzeko behar den kapitalaren edo fiskalitatearen arabera aukeratuko duzu, bata edo bestea. Bestalde, enpresa guztiek ordaindu beharreko bete behar fiskalak, zergak, bete behar dituzte. Sozietateen gaineko zerga edo PFZ ordainduko dut? Zein da beza? Nire produktu edo zerbitzuei eragin behar diet? Egiten ditudan fakturetan atxikipena jasan behar dut? Unitate honetan galdera horiei guztiei erantzun diezaiekezu eta, gainera, zerga kontabilitate eta lan arloko bete beharrak betetzeko zein dokumentu erabili behar dituzun ikasiko duzu. Ikusten duzunez, enpresa bat sortzeko orduan gauza asko hartu behar dira kontuan. Lan hau errazteko, Ekingune plataforma duzu. Han, eskura dituzun ebidentzia guztiak jaso ditzakezu. Animo!